Europa iparraldera goiaz, Estoniaren bihotzian dauen Tartu hirira eta pantailan beste aldian Andoni Moñoix bergararra daku. Eksaatus ikka kaitseb iga pillimeest, nii meritsi kui mai. Grezia. Ez nahi zeo inoiz eta, asko interesatzen dozta antzinako Greziako zibilizazioak eta lako historiak. Ja bizitzan nago eta voltauko nintzen Amsterdamera bizitzen. Pentsatzen jat, hiri multikultural perfektua, niri hori gustatzen. Oin danak esate txinua ez, nahi beti interesau izan jat, eta ez dakit mandarina, por lo menos, interesgarria izango zen ikastia. Holandesa, ez dut ikasiko inoiz ondo. Beti pixka txapurrea bitxot, baina ondo ikasi inoiz. Eguzki grisa, baina hotza hondirik ez. Kaixo Andoni, zer moduz? Oso ondo, eskerrik asko. Zer moduz doia udaberrixa Estonia inguru hortan? Udaberrixa bastante hotza, ze negua ez da izan oso gogorra, baina gero mantendu inda egualdi hotza, así que hor gabiz. Tartun zauz, lehenik eta behin kokatu guzu gutxora Estonia eta Tartu, nun dauzen mapan? Bale, Estonia herrialdia, dago herrialde baltikuetan, osea, itxaso baltikuan onduan ez, Rusia, Finlandia dauka gainean, eta gero Letonia eta Lituania dauzka azpixan, eta Rusia onduan. Eta Tartu dago hegoaldian. Bere, eskualdia da Hego Estonia. Zelako herrialdia da Estonia? Ez dakit, nik ez dut kokatzen, honek ekialdeko Europako beste herrialde bat, ez dakit Rumania, Bulgaria, ez dakit, ez. Eta ez dauka hainbeste antzik besta hemen Baltiko herrialde baltikoekin, ze beste hizkuntza dauka, orduan kultura da, como pixkat nahasketa bat Alemania, Suezia, Rusia, Finlandia gehiago dauka, baina bada pixkat mezkla bat danana eta ez dakit badauka hori ezaugarri oso partikularra dauzka. Hizkuntza propioa bako? Bai, hizkuntza propioa dauka. Neri asko gora azten dozta Euskal Herria, hizkuntza badauka oso bereixixa dana, oso zaila ikastia, niri ezin dut ondiokan. Eta ez dakit badauke, eurak badauke oso babestuta hizkuntzia. Tallin hiriburuan atzetik, bigarren hiri nagusixena da, Tartu. Ze berezitasun ditu hirixak? Da hiri oso kulturala, Tallin baitxa, baina nik uste dut Tallin zela da hon Finlandiatik oso gertu eta baitxa Errusiatik gertu esan leike, badauka influentzia asko herrialde eta kultura horretaz. En cambio Tartu da, netako da, notatzen da gehiago Estonia dela, ez dakize asko notatzen da, Estoniako kultura, estoniar hizkuntza oso jogorratuta da hementxe, igual Tallinen gehiago dago baitxa rusua eta hori hiri oso interesgarria eta baitxa gero eta gehiago dauka diversidadia eta dauka unibertsitate bat, hemen jende asko tortzen da, Euskal Herritxik jendia badago hemen. Eta hiri inguruak politiak, tartean Peipus lakua aukeraz banau, neko ezaguna? Bai, ondan nago behin, oso politxa da. Baina impresinio ematen dago ez jute zala horretara eta ikuste oso beste kaldian justo Rusia. Eta depende noraino igeritzen dozun, pasatzen eza fronteratik, osea, kontu zibilidador, baina gero neguan, dana azkenian izoztu itxea eta beste irudi da, benetan. Baina badare gainera, badare hemen animale piloa dare, dare hartzak eta da nanitik. Tartu hirixakin jarraituta, Andoni, igaz kultura hiriburua izan zen Europakoa, zuk zeuk zela bizi izan zeben hori, zure arlua da gainera eta... Bai, politxa izan zen, netako, ni aiega honitzen nian Tartura, nire perspektiba zen, aiegatzen naiz, Europako kultur kapitalera, ni bez nekixen, lehenengo aldiz mene honitzen nian, orduan entera hori nintzen, baina arte galeria bementxe, Sting etorri izan Jacob Collier, etorri ziren artista pilua mundu guztitxik, eta hori gauza oso berezixak eta oso politxak intzian, gainera hemen kultura ondixea dago koruen gan, osea dago koruak oso apreziauta da hemen Estonian eta orduan horrekin asko izan da, traje tradizionalekin, olako gauza.
Banemuine antzokixe badau, tartu irixan, zergatik da ezaguna antzoki hori? Edonor etortzen baldin bada Tartura, ikusi leikezela, Gabian gainera ikusten da oso ondo, dala irixa eta gero justo erdi-erdixan dago Banemuine teatro. Osea, ikustea justo hor argitxeak eta dena da, nik uste dut dala hiri honen funtsa, esango nuke. Berezisa da Banemuine, ze hemen itxen dia produkzioak bakarrik estonieraz. Eta hori ez da itxen inunbez, mundu guztixan ez da itx. Zu zeu bertan zabitz, lanian, zertan zehazki, Andoni? Bueno, Banemuine antzokixa dauzka arlo asko hori esan duten moduan, dauzka antzerkian arlua, dauzka dantzarixak, ballet itxen dabenak, dauzka abeslarixak, baninao orkestra sinfonikuan. Orkestra sinfonikuak, pintzotza musikia, produkzio guztixe, basikamente, eta baninaiz orkestra sinfoniko horren, tuba bakarlarixa. Urte eta erdeian, Andoni, zer emuten dutzu Tartuk eta hango egunerokoak? Neri emateozta, hainbeste urte dia musika ikasten eta musikan arlua jorratzen, nire instrumentuak, intubakin, orduan niretako izan zen, aurreroa pauso bat Tartura etortzia profesional moduan hasteko. Osea, nire ideia zen eta jarraitzen dago izaten, orkestra profesional baten lanitxia, bastakit bizi guztixa, baina bai da nire objektibo principala, Eta orduan ona etortziak izan zen, hori lehenengo pausua mundu profesionalian sartzeko, eta gisa esan da, beti eukitzen dira dudak, ez dakit, ikasten zarenian eta baldin bazarez pixkat aurrera saiatzen etaratzen zure karreria, esatuzu, benetan hau gustatzen jat, benetan posik biziko naiz orkestra sinfoniko baten lanitzen eta ez dakit, honetan bizitzen, eta konturatu naiz baietz posik nahola, eta hau honek ekartzen doztana Tartun bizitziak, gainera hemen daukat nire etxia, nire bizitza, nire lagunak, orduan oso posik naho, behintzat oingoz, oin 27 urtekin, hementxe ondo nago, posik nago, eta, etorkizunean, ikusiko da. 10 urte samur esaten da, Bergaratik urten zinenetik, atzerriko esperientzia hasi zebenetik, konta iguzu labur rundi nora ibili zen? 17 urte txokin irten ditzen, lehen hau Donostian ibili nintzen, pare bat urte egunero juten taula, konservatorixora, batxillergoa behan inean, baina gero, 17 urtekin Amsterdamera jut nintzen, musikako karreria hasteko, han irakasle oso naseren, eta, maila oso altuko eskola bada, orduan, pozik jut nintzen ara, esperientzia asko bizit nintzun, gisa esan da, ez nintzen ni oina izena izango, ara ez baldin banitzen juntan, ere gurasoak ez baldin bazozten beti euren babesa eta laguntza, eta orduan 4 urte izan ziren Amsterdamen, gero beste 4 urte terdi Zuritzen, initxun 2 master antxe, baitxa mundu mailako tuba irakasle top batekin, eta oso posik, eta han asko ikasi neban, mundu profesionalera bideratuta zela ikusi gauzak, eta oin beste urte terdi hemen, 10 urte itxen dira, Eta bukatzen goiaz, Andoni, lehen behar esan duzu, egonkortuta, gustora, hori da oingoz behintzat zeure lekua. Bai, oingoz behintzat, hori da, nik ez dut ikusten bizitza oingoz behintzat leku baten finkatzian idean moduan, nik ikuste dut bizitza pixkat mugimenduan egotia konstantemente, eta baldin bazare pozik hemen, hemen zare, eta baldin bazare pozik beste leku baten, Eta oin, karo, batzutan faltan botatze dutela etxia, batzutan faltan botatze dut txeko lagunak, familixia, botatze dut faltan Bergaran daukoun kultura aberatsa eta Euskal Herrixa. Asko botatze dut faltan, baina ni saiatzen naiz nere ametsa egi bihurtzen eta horregatik nahemen. Konexioak Euskal Herrixakiko zela dauz, egaldixak eta? Gaizki. Egia esan da oso komplikau, kostatze jat, urtian behin ero bi aldiz jutia eta eskerrik asko ez, baina Tartutik Tallinnera jadia 2 ordu autobus, ez da ero Tallinnetik ez dare abioi asko,
juten dira batzutan, igual suertiakin Bartzelonara, baina ez asko, igual, bueno, Bartzelona ni familia dauka, eta zikenitan nol, baina bai, komplikada da, baina, bueno, beti apainatzen naiz. Oso ondo, Andoni, ba, mila esker, guri atiak zabaltziagatik, eta plazar bat, ondo segi. Bueno, zuri eneko, ondo segi. Gero arte! Bueno, agur.